jauntxo eta oligarka horiek guztiek antolaturiko jendarteari begiratzen badugu. Jen mundua da individualista, ez da bat ere kolektiboa beraz, baituzu aberats batzuk, eta baituzu pobreak eta arteko klase hori ez duzu. Janai, ez dugu lako mundu bat irudikatzen, baina gure telelanak, janai Zoom, janai beste tresna guztiak, Google, Facebook, Twitter, ba gogo eta kolektiborik gabe eta espiritu kritikorik gabe erabiltzen baditugu, ba jakin dezagun haien ametsa pixkat bideratzen ari girela.